Bona kuadrilla, atxalde handen hori. Rubia? Lotxa, eta zuk? Pues ordu nerekin oiatu. Venga, bai ala bai. Bai ala bai, telebizten azaldu eta mira, ez dut guapa dagoen hemen gure. Bai. Venga, bos baietz ordon. Bos baietz eta txalotu. Txalotu, xondo. Venga, izena? Eusebi. Eusebi, nungo zea? Portaltekoa. Orain, 5 minutotan galderak. Bai. Jakin ezkero bota eta bestela galdetu. Ados eta alik eta azkarren. Beka, denbora, zein da musika idazteko erabiltzen den 5 lerroko multzoa? Zein da musika idazteko erabiltzen den 5 lerroko multzoa? Pentagrama. Denbora! 10 segundo besterik ez, eta zuzen, 20 euro! Hogei euro ja, jak! 20 euro! Ikusten? Oso ondo, txaloto, oso ondo! Jak! Ez da intzaila ba? Ez da ba. Ez da intzaila? Lehenengoa? Bai, lehenengoa. Bueno. Ikusko du. Zertan egiten duzulan, esan duzulen? Nik kotxingerelaz. Hambre, eta ondo? Ondo, bai. Bueno, gaur egun libre, baina niri esker, eguna konpontuko duzu. Ikusi duzu? Demora, ze ofizio zuten zazpi ipotxek. Ze ofizio zuten zazpi ipotxek. Ez era, nahi, leñadorak, baina... Bestela galdetu. Leñadorak ez, leñadorak. Nola? Baina, leñadorak, baina ez, zelan ez den da. Ez era mendien. Mendien? Bai, mendian, klaro. Bueno, denbora, venga. Jesus, du. Denbora, lasai. Zer esaztu duzten, bai. Minuto bat eta segundu bat. Hori asko da. Bueno, zazpi potxak. Bizkaiko da. Loro. Ez? Hori da, Bai, hori da. Bueno, zu diozu mendien lan entzutela. Bai. Bueno, baina mendian berezikin nun. Zera mendian? Mendian berezikin nun. Zera bosketal, zera... norbatek... Ez, hori ez da uste gaitzit. Norbatek esan du mina. Hori da, bai. Miatzariak ziren. Bueno. Karri, 20 euro, mendian bai. Nori zen da. Meategi batean. Nori zen da. Minuto bat eta segundu bat oainikan, agortuta. Venga, denbora, nola ditzen zaio ardoan aditua denari. Nola ditzen zaio ardoan Orduan, bai. aditua denari. Bodegatan. Bai, baina ofizio bada edo... Enologoa. Denbora. Bueno, Bai. enologoa, ez? Bai, enologoa. Minutu bat eta masei. Ardotan, ardoa probatzen... Hori ze, enologoa da. Enologoa da, oso ondo, zuzen! Bertze, 20 euro, oso ondo. Horta bere pentsu da. Oso ondo, jaka. Eta betxe daude, zure laguna bida urrutzen hasi. Animatzen dauz, bai. Oida, ardoan aditua, Bai, enologoa. enologoa. Denbora, zeintzan Akilesen punto ahula. Debila. Zera taloie. Taloie, bai? Bai. Denbora, minuto bat 24. Taloia edo orpoa edo... Orpoa edo lirutzeko. Akilesen punto ahula, orpoa zen, oso ondo, bertzo 20 euro. Edo taloia, edo bestela, ospazurda. Hoixe. Ospazurda bere bai. Bueno, Ja, berrogei euro. Joan dire sorti bere arantza. Aizea, Aizea. Eta bera, etorri de laguntzen, baina Claro. momentuz ez du laguntzen. Lagunduten, lagunduten. Oide. Bueno, jarra izagun. Denbora, ze arrazako txakurrek dute urdina. Mingaina urdina. Ze arraza. Ze arraza. Eta bestela galdetu hortikan? Venga. Ni urdina. Oso txakur bereziak dira. Hortik horrezkadora badaude eta venga. Ia. Venga, Bano. Ia, zelau txakurrede con mina urdina. Txau da, ezta? Txau. Txau. Bai. Denbora. 2 minutu. 2 minutu. Ondo. Horra esan dizute? Bai, obitze, bai. Bueno, eta zure ustez, haren ustez, txakur txatxau edo, baute, mingaina urdina. Bai, bazu zen, oso ondo! Oso ondo! Hala da, txatxau! Hoxe! Eta bestela de, Sharpei. Sharpei, txatxau bai. Bueno, txatxau da, nahi genuena, eta ondo, 60 euro. 2 minutu, bainikan bertzeiru jokoan aritzeko. Denbora, nola da modu indikatiboko orainaldiaren lehenengo pertsona? Nola da modu indikatiboko orainaldiaren lehenengo pertsona? Ni naiz. Bai? Bai. Denbora? Ni naiz, zuzara, gura da. I am, we...
Ez, bai. Naiz, oso ondo, zuzen, oso ondo. Bueno, ba, lehenengo hartu duzu. Oso ondo. Ez du Bizkaieraz ondo eta batua, ez? Baina, Jorratzen duzu ondo baina hobeto. Baina, zarra. Ez, ondo izea. 80 euro. Bueno, hacemos pelikulak eta ikusten altuzu. Bataren baten, baina... Ikusi zuen azkena ezin izan du da. Jo robot. Denbora, nor zuzendu zuen 1982an Blade Runner pelikula. Blade Runner pelikula. Blade Runner. Bega, nor gintzon, nor zuzendu zuen 1982an. Eta bestela galdetu hortikan, venga, denbora gauzula, bita hoita mar, denbora arte joan bertan. Ia! Ai! Pelikula nor gailden... Bai, nor gailden... Mucho azkar, venga. Nor gailden akaburengo pelikulia badakizue, nor indeu... Nor gailden. Denbora hortzen nahi da eta... 2010-en. Ez dakizue? Pues ez dakia. Ia, ni segidu egin bat. Venga, azkar! Ia! Segi ingot. Zelan? Ridley Scott. Eskerrik atzai. Ridley Scott. Venga, bai, Ridley Scott. Azkar, Osebi. A ver. Ridley Scott! Denbora! Neska, 4 minutu eta 7 segundu. Oraingo honetan denbora asko erabili duzu. Bai. Eta azkenean, zer esateko, Ridley Scott. Hori ze. Bai, uste duzu berak zuzen duzula Blade Runner. Bai, hori ze. Bai, zuzen! Oso ondo! Bueno, denbora galdu duzu, baina behintzat dira. Eskerrik asko. Bueno, ez dago izki. 47. Bai. 47, baina ikan segundo batzuk. 1 euro. Ta, gero eta lasaiago do. Baina, ondo pasaten. Baina, ondo. Garantzitzu, jende askoak beldurra du. Bakizu zer dan, nobedade. Hoi da, gauza berria. Guk ez teku hori nobedade. Eta batzuk ez kamara gordo daude eta zakizan, txara guartzen ere. Gure edadea zizteuke honek gauzak, eta hori bai. Zer daukazun grazia rakenetan ari horrekin, ondo dago. Denbora, ze zuaitzetik ateratzen da kortxoa. Alkorrak. Bai? Bai. Denbora. Lauto egita bi, ez duzu bita pentsatu, alkornoke bota, eta... Ondo, alkornoke, euskeraz, artelatza. Oso ondo. Errazoideko zu artelatza da. Bueno, asko dakizuzuke, Asko dakizu, Ekonomiste naz. Hori, jak? Kozinere bai naz, bai, ekonomiste bere bai. Ekonomistare bai? Amiga, bueno, bintzat dire biltzen etrebea. Eta, bueno, asko irakoriko duzu, pentsatzen dut? Bai. Irakorri hori beti horra da, eta... Demora, ze simbolo erabiltzen da Twitterren erabiltzailearen izen aurretik? Ze simbolo erabiltzen da Twitterren erabiltzailearen izen aurretik? Izen aurretik... Zer erabiltzen da? Interneten zelan da. Twitterren. Zela simboloa, arroba ez da, ez da bai. Bai? Bai, arroba. Euskaraz nola da arroba? Arroba ez dakit zela ez da. Bueno, arroba, abildua? Bai. Abildua? Bai? Denbora. 48. Twitterren, Twitterren ez duzu? Ez? Ni bai, Julian Jantzi bat. Baina Espainian animatzen bazia, basartu horta egitio. Baina nire umek eta gine izena bai, baina nik ez. Bueno, izenaren aurretik erabiltzen den simbolua abildua, oso ondo. Bai, oso ondo. Ondo, aiuzkeldune. Abildua, errubia oso ondo, oso ondo. Aiuzkeldune. Tori, 140 euro, emakumea. Duela, 5 minutan txezinen kafe bat hartzen lasai derrian. Hori zeba. Eta orain? Aiute ezi ondo. Bueno, aberaztu, baina... Ez, bai, ilusinio zer. Hoi da. Esperentzi berri bat, ondo pasau. Euro batzu patrika. Esperentzi berri bat. Baina, bainik ez da bukau. Denbora, nor da Iruñeko alkatia? Iruñako alkatia, Naparra. Ez Maria eta Jose. La Barcina da. Bai. Denbora. Portalteko arrestarra. 4:57. Yolanda Barcina? Bai. Bueno, politikan dabil. Eta ez da gaur egongo baizik eta daramazkila urte batzu. Bai. Esango zut, Yolanda Barcina izan duzela Iruñako alkatia. Gaur egon da Nafarroko presidenta. Baizu nor da alkatia, gaur egon? Ez. Enrique Maya. Hori estoy aquí. Ahí va, zureta. Bueno, jako euro batekan. Hori ze. Bai, alderdi berekoa da, baina Barcina dago gobernuan, eta Enrique Maya Iruña. Hoi hola da. Bueno, 4 minutu eta 57 segundu, esto ematen denborarik ja. Ez berez, eta lako. Beraz, 5 minutu hauek,
bukatuta, Parece. eta zenbat diru, zenbatu dezagun aber, Ja, eunta hogei, ez? 2, 3, 4, 5 eta 6. 6, eunta hogei euro. Bai. Txalo bat, ondo. Gauzak ondo indikilako. Baina eunta hogei hauek bihurtzen aldira Bai. 240. Eta zelan, Bikoitza. eta zelan. Proba bat egin, ondo zehatzen bada, lortuko zu bikoitza, Bai. baina ez pauzu lortzen, Dena zer. moten dutut. Hoi da, ordan da. Edo espagere. Bikoitza, ala ezer, edo horrekin gerau. Emetik etor da, emetik jongo da. Bazuk erabaki? Bai. Bai? Ingo. Orduan, bost baietz, inunduko Bai, proba? bai. Bai? Venga, bost baietz, Venga. eta egin dezagon proba hori. Hortxe. Oantxe, ari zinen esaten, lasai naiz, hemen hurbil badago ambulantziaren bat edo. Baina ze proba bota espero duzu. Horize ba. Ez da konkisa, Bai, Ez da ez konkisa. da konkisa, ez. Hala, saiago. Hala. Proba. Ia, Ikun proba. ezagun, ze proba tokatu zaizun. Ni aio nintzen, duela 46 urte, azaruan. Zu noiz jaio azara? Ja, Hilabetia. Noiz jaio azara zu? Ni Hilabetia. apirilen. Apirilan. Bai. Ni azaruan, zu apirilan. Apirilan. Vale. Apirilan badago jende asko, jaio dena, ezta? Apirila, uda berria, vale. Zure hilabete berean, Bai. hau da, apirilan, Aprilan. jaiotako Bai. 3 lagun, Bai. 3 topa behar dituzu. Bai. Topatu behar dituzu, 3 lagun. Bai. Aurrak ez, Ez. helduk, Heldu. 3 pertsona. Bai. Onatekarri, edo pertsona, edo bere nan, bere Bai, karneta, bai, konprobatzeko. Bai. Hori dena, 80 segundotan. 3 pertsona, 80 segundotan, apirilan jaiotakoak. Denbora! Venga, azkar! Aprilako nor da? Beste zu bakarrik, Ba, venga. Perez. Venga, Aprilako apirila, bataran bat. azkar. Aprilako bataran bat. Aprilako jaio danta. Jaio nintzen, aprilan. Aprilan jaio nintzen bataran bat. Aprilan bataran bat jaio nintzen. Aprilan jaio nintzen bataran bat. Aprilan. Aitu, aprilan, zuk. Ia, jaio nintzen. Aprilan jaio nintzen. Bai, beho irud berdoaz. Aprilan bataran bat. Aprilan bataran bat jaio nintzen. Aprilan bataran bat jaio nintzen. Berez. Bosua berez, aprilan. Bano barrorantza. 56. Venga. Aprilan, ez da? Ia, aprilan bataran bat jaio nintzen. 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 Aprilan ez, batenez. Aprilan bataran bat jaio nintzen. Ia, aprilan bataran bat jaio nintzen. Aprilan. Abril, nacidos alguna. Abril, bataran bat, no, ez. Aprilan bataran bat jaio nintzen. Ez, batenez. Inor berez, Torri. ni bakarrik. Katxiz. Zer indo zue, preguntale la abuela. Seguru? Bueno, mira, ointxe geratu dut kronua, Bai. ja, tak, Akabala. 3 minutu eta 40 segundo ja, Bai. guztira zien larroita bar, tot bat duzura nahiko azkar gainea Bat ezta. bakarrik. Hor aizien telefonoz Bai, etxeiten, hor telefonoz nopatxe. bai. Eta azkenin galdetuta, apilan ez. Ez, inor berez. Kasualidadea, eta batzu buelta, Dama de mondot, eta bat, guztik. zu bigarra eta hirugarren ma falta. Oletze ba. Bueno, Xabi, saiatzea, Bai. azken ez duzu lortu, Ez, bai, bai. eta irabazita zenetu 150 euro hauek galdoko dituzu Ba, ez berriz. da uste importante. Gaixua. Bai, ez da bardure. Bueno, Ondo berriz pasadot, Patrikara, ondo pasadot, eta duzu. bai. Postan Eta aizu gusture, zautzeaz, bai. benetan, humoria eta... Olatze, venga. Hau dia, gazu? Eta, Hala. bueno, behintzat, argazitzu bat erako dut, bale? Venga. Oro herri modun eta betirako hementxe, venga. Hala.